Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe.
batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aspalditik gatoz, urrunera goaz. Aspalditik gatoz, baina egan egiteko. Euskaraz irakurtzean privilegiatua sentitzen naiz komunitate baten kide izateagatik. Literatura edo informazioa irakurtzea ere badelako komunitate baten bizitzan parte hartzeko modu bat. Euskal musikaz gozatzean, telebista saioak edo pelikulak euskaraz ikustean, albiste eta iritziak irakurtzerakoan, irratia euskaraz entzutean, eta YouTubeen, Facebooken, Twitterren edo Instagramen euskaraz komunikatzen naizenean, privilegiatua sentitzen naiz. Hizkuntzaren inguruan eraiki dugun komunitateko kide sentitzen naizelako. Eta gure sorkuntzak, literaturak, liburugintzak eta musikak Durangoko azoka honetan aurkitu ohi dute urtez urte, bizirauteko behar duten komunitatearen txera, maitasuna, abegiona, atxikimendua eta konpromisoa. Durangoko azoka gure komunitatearen proiektu garrantzitsuetako bat da, eta aurten inoiz baino gehiago komunitatearen sostengua behar du. Euriari du ametsen gainean. Euriari du baina susmodenen kontra jada ezin alda. Eguzki argitan hautsa izan. Berandu egida etxera gaitezen. Berandu egida baina oraindik albalitz zurekin nahi nuke. Eguzki argitan hautsa izan. Eguzki argitan hautsa
izan. Bai, inguruan aipatu bezala, krisi egoera guztiek gehiago kaltetzen gaituzte lehendik prekario geundenok eta azkenean bai kulturgile bezala eta bai emakume bezala eta gainera hizkuntza zapaldu batean aritze alde hortatik ere hori, hiru zapalkuntza horietatik hiru indargune ateratzera eraman gaitu ez, era baikor batean begiratu nahi badegu. Eta hori, nik uste hortik atera dezakeguna dela kolektiboan eragitea, pixka bat babestu dezagun hau ez, bai kulturgile izatea eta bai emakumeen presentzia bermatzea. Bai espero nuela loraldi bat emakume musikariena eta bai gertatzen ari dela nik hasi nintzen duela 10 urte inguru, hori kontzertuetan eta talde batean, eta hortik honea ikusi dut aldaketa hori eta oso pozik bizi dut. Eta gero daukagu behalde hori Leirek Mai inguruan aipatu duen bezala ez gerala 115 iristen industria honetan eta horri ere pixkanaka zenbakiak aldatzen joango diren arren aurre egin behar zaiola emakume bezala ezakit. Zu 110 izate horri. Buruan daukaguna da, prozedura zelakoa izan dan, ze zaila izan dan, erabaki bat hartu arte, eman dituzuen pausu guztiak, ganora guztiaz, eta nun gauren. Orduan, prozedura horren nire inpresioa da, ez dela izan bakarrik etxe barruko erabaki bat, eta horrek lasaitxu itzen egu asko, nire ikuspuntutik. Nire sentsazioa da, aurreko egunetan zelan biltegi hau antolatzen ibili garen, astiro joan dan gauze bat izan da. Baina behin inaugurazio egunean, orduan bai eta batez be komunikabideak eta bestelakoak etorri zirenean, zelako isiltasuna somatzen dan. Zelako ez, bai, jentea falta dozula, ez da? Gero bategaz egon, besteagaz egon. Beste alde batetik, kontrajarria edo egin izanaren lan guzti horren emaitza ikustea edo, heldu garela. Ona heldu garela, eginda dagoela, badaudozela hemen liburu eta diskak, urteko usta daukagula eskuartean, eta gero bestetik jendearen eskerrona. Sentsazioa, zuk esaten duzun alde batetik ez, argitaletxe disketxe eta guztiek animoak ematen dizkigute, jendea laguntzeko prezu, paketeak egiten joan behar badugu, joango gara, horren aldekotasun guztia. Beste aurpegi batzuk. Eta beste aurpegi batzuk, eta nik uste dut hitz bat dauala, hiztegi bat, atorren urterako hiztegi bat argitaratzen badugu, hiztegi berezi bat, aurtengo azokako eta baita ere hilabete honetako hitza kontutan hartuta, bat egokitu, moldatu, horrek dia eta benetan. Egokitu bada da, moldatu bada, Durangoko azoka da. Akordetan zara hasieran, martxoan halako bideokonferentziz egin genduen bilera bat izan zen gainera, ez da? Zer egingo dugu? Eta zuzendaritzakoak ez bertan lanean daudenak Gerediaga elkartean, Arantxa. Eta gu sustauta, ezingo du aurten azokarik egin, eta guk, baina borondate guztia esaten genuen, ez da posible izango gauza dauren moduan. Eta lantaldeak... Bai, ulertzen genuen bildurra, eta gu ere bildurtua geunden, baina egia da urrin egoala orandino azoka, abenduan izateko zan, eta gu ja martxoan hasi ginen honeri buelta-bueltaka, egin behar zan, zeozer egin behar zan, zeozer. Zelan, zelakoa izan behar zan, ez genkien, baina egin behar zanla bai. Eta
prozesu horretan liburu eta argitaletxe eta guzti hauek eskutik etorri dira gurekin, guneetakoak, danekin hitz egindako prozedura izan da. Eta hori niretzat behintzat, horrek, lehen esan duten bezala, emateizu lasaitzasun bat ere. Nire ustez ikusitza zer daukagun, baina erabakitzen danean ere, hau biltegi bat izango da. Claro, zu buruan daukasun biltegia, ez da azoka bateko biltegia. Baina, esate, hainbeste produktu izango dugu, zorionez, produktu asko, milatik gorakoak, produktu horrek, nola kudeatuko dugu, zemai mota, ekartzea ja erabakitako hori gero, metroetara, neurrietara, nun zer ere, bai, lan itzela izan da. Lehenengo egiten dugu heltzen danean eskaera konprobatuia ondo dauen ekarri dozkuena, eta gero dana enpaketatzen dugu, eta bidaltzen dabe 4 egunetan gutxi gora bera, heltzen da jendearen etxetan. Martxoan, koordinazio bileretan hasi ginenetik, egoeraran moldatzen joan behar izan gara, baina argi genuen azoka egingo genuela. Azoka telebistaren egitekoa beti izan da azokan gertatzen zen hori jaso eta Durangotik haratago zabaltzea. Egia da, beste urte batzuetan, streaming bidez eskaini izan dugula azoka telebista, baina aurten berebiziko garrantzia dauka honek. Azoka telebistak egite berekin elkarlanian, landako gunean eta plateruenean gertatzen den guztia streaming bidez eskainiko dute durangoko azoka.eus webgunetik. Esperientzia egizia esan, gaur artekoa oso positiboa da. Eta eskerrak azoka telebistari bestela, eta badauka arpegi ere oso on bat, eta da, jakina, gauden egoeran kontutan hartuta, badauz familiak, badauz bakarrik bizi direnak eta bar, Durangoraino etortzeko ezinezkoa dana, etortzekotan beti urtero ere batzutan konplikatua dana. Streamingak emoten digu aukera, gutxi horiek bertaratu aldiran gutxi hori ez gain, beste batzuk ere eduki horretaz gozatzeko aukera izan dezaten. Etor zaitez, infernoa dago gure zain, irtan gaude, beti danik, azerre aurpegi honekin noala txikitatik, liburu bat ezin dela zian maieratik, horregaitik gaitan ondagoen galdetzean ez dakit beste batetik, Gustora egonaz, eta ez nituen ezagutzen artista batzuk, ezagutzea nahiko polita izan da nitzat, eta holan burratzen zaizkit berritxarrak edo, ieski adibidez, eta holan. Nik musiki euskera zentzute eta bastakit, brigade lokasko guztetak jate errot namairu da holako musika taldiek. Hasi da neska itxeiten, reggaetoia eta hori nahiko interesgarri iruditzen zait, eta hori. Ezkenin musikei ikuspuntu feminista demoten dotzilako da. Noski, urtero etorri gara eta ongo urtean berezia, baina hemen gaude berriro be. Beti eskolarekin urtero ertotzen gara eta izan da pizkatez berdina, baina bai. Niri asko gustatu zait, entzun dugun guztia, baina gehien gustatu zaidana da ikustea jendea proiektu berriak egiten hasi dela eta oso interesgarri. Eta gainera parte hartu dugu, gu egon gara, baina galderak egin ahal izan ditugu eta hori bai. Zergaitik egiten duten, hitz egiten duten gai horretaz justo, eta zer bultzatu indotzien hori gaiari hitz egiteaz. Ni gaeltuko nien, beste gaitik hasi diren eta zen izan haien helburua letra horiek egiteko eta asko gustatu zaiz, abestia, berak abestu egin du eta gustatu inate asko abestu dagoena, beraz oparitxo hau eramaten dut, etxera. Zuzenean abestu dago eta hori izan da plus bat.
Eta estilo berezia, ezta? Trap, reggaetoia... Euskeraz gainera. Bai, euskeraz izatea desberdina, baina oso asko gustatzen didate. Emoiztazu bihotz, emoiztazu bihotz, ez dago inor geure etxian, izarak simurtu daiguzan, etzazu aldein maitea. Ez dago inor geure etxian, izarak simurtu daiguzan, etzazu aldein maitea. Emoiztazu bihotz, babes bilan atorzu gana. Emoiztazu bihotz, emoiztazu bihotz, babes bilan atorzu gana. Emoiztazu bihotz. Voy a razzo dal duo